Kaixo, gaur probestu behar ditugu zaintzuri batzuk, beste egun batean egosi egin dituen zaintzuri batzuk, eta hemen daude bere saldarekin. Eta egin behar dugu zebitze bat. Zebitze bat, pizkat gure erara, zaintzuri eta antxoekin. Ziko gara, saltzarekin, aliñoarekin, zebitzetan hori deitzen da leche de tigre, eta guk egingo dugu ere bai, pizkat desberdin. Guk nahaztuko duguna da, zaintzuriak eta bere salda, botako ditugu hemen, zaintzuriak eta salda pizka bat, limoi eta lima azukoa, gero, baratzuri erdi bat, eta kopuru berdina jengibrez, gutxi gora bera. Hemen dugu jengibrea, eta oiara batekin azalak entzen diogu. Gero, botako diot ere bai, boniato pizka bat, gatza, eta egingo duguna da birrindu hau, bale? Bale, jarraituko dugu beste osagaiekin. Behar dugu, zaintzuria. Zaintzuria jarriko dugu gordinik. Eta egingo duguna da, igual, puntak mostea bizkate horrela. Eta beste pusketa hau finago igual. Gero moztuko dugu ere bai boniatoa, jartzeko guarnizio bezala ere bai. Gero ere bai tipula, gorria. Cilantro pizka bat behar dugu ere bai. Eta falta egun gauza bakarra, antxoak dira. Antxoak baditugu hemen ja burua eta sabelari gabe. Bale, plater batean botako dute salda pizka bat, leche de tigre pizka bat. Horri utziko ditugu antxoak hori da, 2 minutuz edo horrela. Lehenengo antxoari ezurrak kendu. Erdian duten pusketa hori bai. Gatz pizka bat botako diet. Bi aldetatik. Eta hemen utziko ditugu 3 minutuz horrela eta jarraituko dugu gero platerrarekin. Bale, bukatu behar dugu gure platera, eta horretarako hemen dugu, hori, zaintzuriak tipula gorria eta boniatoa, botako diet gatza pitin bat, eta hemen ditugu gure antxoak. Eta jarriko dugu plater sakon batean gure leche de tigre, sopa bat izango balitz bezala, eta boniato pizka bat hemen.
zaintzuriak ere bai. Antxoak. Tipula gorria. Zilantroa ere bai. Eta bukatzeko arto pizka bat ere bai. Oso tipikoa da zebiltzetan jartzea artoa. Eta hau beltza dena, oso ongi geratuko da, kolorez. Eta hemen dugu gure platera prest, on egin.